Nik beti maitatutut hauntzaka. Maitagarriak dira? Bai, batzutan, bai. Bestetan, ba. Aker batek, go, tik. Badu 10 urte orain, Ladi Solaizola laborari gazteak ahuntzak hazten dituela urruñan. Ehunta berrogei bat buru, alpina, jasakoak, egunero 2 aldiz daizten dituenak. Leheno aitak behi esneko zituen, aita txike. Eta bon, nik kanbiatut pitiat gauza eta... Berreun bat litro esne bilduak egun guziz, parte bat transformatzen duena gasnak egiteko, izan freskoak, edota berrikitan gasna biribilak. Bauzu hemen batio, horrek badu a peu près 3 hilete. Familiako etxaldearen segida hartuz, urruñar gazteak hazkuntza beti bizirik atxikitzen du kostaldean, laborari hainitz galdu dituen herri batetan. Ahuntzekin berritasuna ekarri du, kalitatea bilatzeko gogoarekin. Elarra eta urrixoroa dena etxean iten dugu, eta ez gitu produi fitosaniter ematen, eta ez ongailuik eta ez fitxik. Diateute sorozarretan, diateute oianetan, ipularretan epitiat denean ibiltzen die, eta netzat horrek ematen du gustu ona gaznari. Hauntzak normalki ematen du gustu azkar bat, eta hemen gazna goxo da. Ipar Euskal Herrian ahutz hazkuntzak ez dira bakarrik baserrian aurkitzen. Angelun, Siberta auzoan ezarri dituzte ere. Hale! Provence eskualdeko Roba Jasako 15 bat ahuntz, 2008ko sutearen ondotik oianaren garbitzeko erabiltzen dituztenak. Hala nola, eremu untan nun bambuek gaina hartu duten, ahuntzek landarea gogo honez jaten dute. C'est vrai qu'une chèvre, ça mange quand même beaucoup de choses, quoi. L'éco-pâturage, c'est maintenir en fait, maintenir un peu cette forêt pour pas que tout prenne le dessus. Et pour éviter justement les incendies qu'il y a eu, tout ça. Pour le moment, les chèvres mangent bien le bambou, donc c'est plutôt concluant. Makinak ordezkatuz, ahuntzek aterabide ekologikoa eskaintzen dute. Ipar Euskal Herrian, beste arraza batek berriz fama hartzen ari du. Ahuntz Pirenaika, bere hile luze, belarri erori eta adar handiekin ezagut daitekena. Baigorri eta Lasa artean, adartza mendiaren pean, Jonek 40 bat hazten ditu. Kep! Kampoan egoiten dira, kasik urte osoan, jausten ditut bakarrik fentipiak egiteko. Jon egunero 2 aldiz etortzen da bere troparen ikustera, eta ahuntzak bertan deizten ditu kanpoan. Bere esnea ez da gasnaren erabiliko, berak saboiak egiten ditu. Lau bat ditut deizteko sasoin honetan, eta gero tipiak kendu ondoren denak deiztiko ditut. Emaiten dut parte bat tipientzat eta beste partea txikitzen dutenetako saboinak egiteko. Jonek etorkizun bat ukaiten altzuen errugbian, Baionako jokolari ohiik bezala, baina duela 3 urte, ahuntzak hastea erabaki zuen. Osebak ezagri zituen ahuntz batzuk, suskunen, zelai bat garbitzeko, eta tipi-tipitik hasi nintzen okupatzen, eta hola maitagarria ukan nuen ahuntzetaz. Lasan, ahuntzorune auzotegian ene lujak erosi gintuen, eta horrein duela 3 urte ahuntzak mendian ditu dela, eta egunero mendirat etortzen naiz, ahuntzen erdian, mendien artean, eta ibiltzen naiz nunai, eta bai, ikalarri konten naiz. Jatorriz Pirinioetako arraza bere izenak dion bezala, ahuntz Pirenaika desagertzeko zoriantzen. Azle batzuen lanari esker, kopuruak berriz emendatzen ari dira. Haieran, Mizel Etxeberriren etxaldean, badu 10 urte arraza unez osatutako tropa batekin bizi direla.
Esne gutiago egiten du, baina baditu beste antail batzuk, rustikago da, behaz kanpoan lazten dugu, ikusiz ez dela bate selekzionatia izan edo trafikatia izan, janen dugu, esnea berezia du. Ez da bate mutia izan, behaz esnea txiki du berezitasun bat. Hemen bestalde pitikak hasiak dira ere beren haragiaren zat. Hainitzek uste dute alagi biziki bortitza izanen dela, hori berda burutik endu, alagi izierri ona da eta fina. Gaur egun Ipar Euskal Herrian dozena bat laborarik ahuntz pirenaikak hazten dituzte. Urruñan, Ladi Solaizola ere hasi da arrazauni interesatzen. Poliki, intzezu poliki, ergela. Pirenaikak sartutut, garen urtean, entxeatzeko. Kampoan demerdatzen die gutiikin. Ez dute hainbertze diaten barnean alpina bezala. Soportatzen du humitatea, berua, arras hori hemengo arrasa da. Bere aldetik Donibane Garazin, Jon Urkadek berriki denda bat ideki du, hemen ditu ahuntz esnearekin eginiko saboiak egiten eta saltzen, esne horrek kosmetikan ere onurak dituela erakutsiz. Ahuntz esnea, oliba eta gero soja kostika urarekin nahasia. Eta gero denak elgarrekin nahasten ditut. Lagoa hidratatzen du, ahuntz esnea. Psoriasis eta lako eritasunak zaintzen du ere eta. Lau saboi mota proposatzen ditu, osagai naturalekin eginak. Nik erraiten dut esteko posible dela, zerbait egitea hemen gorrazekin, bai. Eta sustuz ahuntzekin ere, sustuz. Garai batez baztertua etxaldeetan, ahuntza bere tokia berreskuratzen ari da Euskal Herrian. Animalia berezi, bezain maitagarria. Oh, something good tonight made me forget